Geroa Diagnostic enpresa bioteknologiko bada eta Alzheimer gaixotasunaren diagnostikoan eta aurre diagnostikoan lan egiten du. Horretarako, garatu egin du tresna bat, txistu edo listuaren proteina bat neurtzeko gai dena eta proteina horren kuantifikazioa esaten dizu gutxi gorabehera zein den Alzheimer izateko arrisku erlatiboa. Txistua edo listua erabiltzea oso erresa da, ze gaixotik hartzea nahiko errez egin dezakezu. Ez da esate baterako likido zefalorrakidoa bezala edo agian PET bat egitea, askozaz ere garestiagoa dena. Hau merkea da, erresa, eta gero proteina hau determinatzea baitare nahiko errez egin daiteke. ELISA baten bitartez egin dezakezu, eta bakarrik zenbait eskakizun izan behar dituzu, ez dakit beroarekin edo beste kontu batzekoekin, batez ere lagina gaizki ez jartzeko. Bestela oso erresa da gainera proteina nahiko maila handietan aurkitu ezakezulako listuan. Orain arte entzegu ezberdinak egin ditugu, entzegu kliniko ezberdinak, batzuk validatzeko, beste batzuk izan dira beste batzuk egin dutena baitare tresna hau aztertzeko. Eta oraingoz dakiguna da listuan proteina jeisten denean baduzula esango nuke arrisku handiago bat gaixotasuna izateko. Guzti hau eginda, esan bezala, kohorte batzuekin, entzegu kliniko batzuen bitartez, baina oraindik ez dugu tresna eraman gizartera. Hori da egin nahi duguna hurrengo hilabetetan edo agian hurrengo urtean. Gure helburuak ezberdinak dira. Alde batetik ikerkuntzarekin jarraitu nahi dugu, azterketa klinikoekin. Ahalik eta talde gehiago sartzen baldin baditugu, batez ere talde internazionalak, ezagunak direnak gure tresna erabiltzera, asko hobeto. Baina batez ere hurrengo hilabetetan gure helburu nagusienak izango dira aspektu erregulatorioak. Bide horiek irekitzea, bai Amerikan, bai Estatu Batuetan, eta gero baitare akordio ezberdinak ditugu beste enpresa batzukin, beste herrialde batzutan gauza bera egiteko. Hau izango da eta gauzak ondo joaten baldin badira, zergaitik ez hurrengo urtean agian tresna aprobatuta eta erabilgarria izango da merkatu batean edo bestean.